izango zarete etorkizuneko gai hauetaz arduradunak, etorkizuneko helduak, eta bueno, ja, helduak zarete kasi, eta nolabait jabetzen zarete ze ingurumen arazo dauden. Baina bestalde guretzat oso garrantzitsua da, hiriaren inguruko hausnarketa bat egiten duzuelako ingurumen gaietan. Eta hausnarketa hori guri iristen zaio urtero, zuzenean zuek egiten duzuen txostenearen bitartez, eta baita ere dagolako ingurumen kontseilu bat non herriko hainbat eragilek parte hartzen duten elkarteek, politikoek, udal teknikariek, eta horrea eskola agenda hori baten ordezkari bat juten da irakasle bat, eta urtero ematen digu berri zelan egiten duzuen, zein izan diren zuen ekarpenak, eta zer dagoen mejoratzeko. Bueno, eta noski nahi nien eskerrak eman irakasleari ere, beraien gabe eta beraien entusiasmori gabe, ez genuen lortuko proiektu hau aurrera eramatea. Eskola agenda hogeita bat dago, udalerriko agenda hogeita baten barruan eta zertatuta. Eta pixka bat nahi nizuen esplikatu nola antolatzen dugun udaletxean agenda hogeita bat eta zertarako den. Guretzat da, tresna bat, hainbat eta hainbat departamentuk zerikusia daukaten gaiak antolatzeko. Adibidez, departamentu bat dago, hondakinak kudeatzen dituna. Beste departamentu bat, parke eta lorategiak, saneamendua. Baita ere daude, hainbat erakunde ingurumen gaietan zerikusia daukatenak. Eta denok koordinatuta, askoz hobeto lan egiten da. Orduan, 8 urtero egiten duguna da, hau guztia antolatu, definitzen dugu nora iritsi nahi dugun, hau da, helburuak definitzen ditugu, eta helburu hauetara iristeko zer egin behar da. Eta hori dira ekintzak, ze ekintza egin behar ditugu. Orduan, ideia bat egiteko, 60 pertsonatik gora lan taldetan lan egiten dugu, hau guztia finkasteko. Hildo ezberdinetan alde batetik biodibertsitatea, ura, energia, mugikortasuna, kontsumoa, osasuna, eta nola ez, aire kalitatea eta zarata. Eta agenda hogeita baten bitartez ere, nola antolatuta daukagun, horrek balintzatzen gaitu edo ematen digu bide urtero ebaluazio bat egitea. Orduan, urtero ikusten dugu zer egin dugun aurreko urtean, eta nota jartzen digute. Kasu honetan, Foru Aldundia nota jartzen digu. Azkena egin genuen ebaluaketan, atera genuen 8,2. Hori zer da, oso ongi edo bikain ez eritziko, oso ongi bat. Orduan, esan dezakegu, 8,2. Baina gero azten zara pentsatzen, 60 pertsona piko, gai honetan lanean, urte osoan gauza pila egiten. Mejoratzeko oraindik badaukagu. Orduan, urtero saiatzen gara pixkat hobeto egiten. Komentatu duan bezala, lan hildotako bada zaratarena. Eta esan beharra dago, ingurumen gaietan zarata nahiko gai berria dela. Eta zerbait da nahiko berria, orain dela urte batzuk gai larriago batzu zeudelako, ibaia zeuden oso kutsatuta, airea ere zegoen oso kutsatuta. Orduan, hau guztia jorratzen jungaren einean eta arazo horiek konpontzen, konturatu gara ere beste gai batzu daudela ingurumen aldetik oso importantea direla. Gainera, munduko osasun erakundeak ere, hainbat eta hainbat lanketa egin ditu eta konturatu dira zaratarena oso gai garrantzia dela osasunarentzat implikazio dauzkalako. Orduan, zarataren kasuan, historikoki lan eginda batez ere aktibidadeen zaratan inguruan. Taberna bat sortzen zu zarata, edo diskoteka bat sortzen zu zarata, eta bat eta bestia. Baina denborarekin baita ere ikusi da oso garrantzitsua dela ingurumen zarata. Errepide sortzen dutena, trepide sortzen dutena, eta orain Anak esplikatuko digu pixka bat Donostian ze gauza egin ditugun zarataren hildotik, baina nahi nuen pixka bat azpimarratu askotan beste kutsa
kutsatzen dugula, aire kutsadura, bai, enpresak asko kutsatzen dute. Zaratan kasuan ere, errepidek zarata asko ateratzen dute. Errepidek ez dute zarata ateratzen dugu jendeak errepideak erabiltzen ditugunean. Orduan, nahi nuen azpimarratu, zarataren arazoa denok sortzen dugun arazo bat dela, eta erabakitzen dugunean, oinez joan beharrean edo autobusez edo bizikletaz kotxe hartzea, erabaki dugula zarata egitea. Eta berdin, aizealdiko edo aldezarrean edo beste nunbaiten gabiltzanean festa giroan zarata egiten badugu, kutsadura sortzen ari garela eta beste pertsona batzuk kaltetzen agian. Orduan, hau zen sarrera gisa esplikatu nahi zuena, edozein informazio gehiago eskatu nahi badezu edo gure mailera idatzi dezakezue, dela ingurumena@donostia.eus, eta, orain anari ematen diotitza. Egun guztioi, Anak esan duen bezala, gaur, nahi genuen zuei kontatu edo zarataren inguruan Donostian zer egiten ari denaren berri eman, ezta? Eta Anak baita esan duen bezala, zarataren iturrian ere gu guztio gaude, ezta? Orduan, pixkat izenburua edo jarri nahi izan diogu nola egin diezaiokegu aurre, ze gu guztio dakagu horren ardura, ezta? Orduan, hiru puntuen inguruan hitz egingo dugu gaur, aldatetik eta sarrera gisa pixkat baita ere gainontzeko gaiak ulertzen lagunduko dulako, zarata zer dara azaltzea, definizioa, zer agozpen sortzen ditu, eta legearen aldetik ze arauak dauden eta udalak ze bete beharrak dauzkan zaratari aurre egiteko. Horrekin lotuta, Donostiko zarata mapa eta ekintza plana, gainetikan azalduko dizuegu zer egin da horren inguruan. Zaratatxoa Lapur herria, zeintzuk dira zarata iturri nagusiak Donostin. Eta azkenik, eta pixkat, iaz 2015 urtean zehar egin zen lehenengo kanpainaren gaueko aizialdia sortutako zarata kanpainaren inguruan batez ere hortan jarriko dugu atentzioa eta pixkat kontatuko dizuegu nola egin dugun kanpaina hau eta pixkat puntu esanguratsuenak. Hasteko eta definizioak eta botatzen hasi baino lehen irudi bat jarri nahi izan dizuegu, agian norbaitek ikusi duz aldezarrean jarri diren karteletan eta banderoletan irudi hau, hiru irudi ezberdin zaten eta hilariko bat, hau da. Orduan, hauekin irudienekin hasi nahi izan dugu, ze pixkat hau da nolabait gaia ulertzen asko laguntzen duen irudia, ezta? Hemen ikusten duguna da, gizon bat, agian demagun bila larea joan behar dela, aldezarrean bizi dela lehenengo bigarren pisuan, eta kalean izugarrizko parranda dago, gaueko ordubiak, hirurak edo laurak izan daitezke, eta dago desesperatuta, ezta? Aurpegian ikusten zaiola dagoela eta dago desesperazio puntu batekin, ezta? Bihar goiztekin behar dut eta ezin dut lo hartu. Orduan, hau ikusita, oain bai, guazen zarata zer den ikustea, ezta? Anak azaldu du, zaratari buruz egin baina ingurune zarata hitza baita ere hartuko dugula gaur, ezta? Nola definitzen da ingurune zarata? Giza jarduerek sortutako eta nahi ez den edo kaltegarria den kanpoko soinua. Hau importantea da, soinu bat da, baina desiratzen ez dugun soinua da eta edo kaltegarria izan daiteken soinua da zarata. Garraiobideek, trafikoak, trenek eta hegazkinek eta industria jardueren kokalekuek sortutako zarata barne. Beraz, bi gauza, zarata soinu kasu partikular bat da, ez da edozein soinua, soinua izan daiteke egokia, musika eroso bat izan daiteke, baina zarata ez da hori. Zarata desiragarria ez den soinua da. Gainera, garrantzi beratzen bi osagaiek osatzen dute zarata, alde batetik osagai fisiko bat da,
soinua oso ongi zehaztutako magnitude fisiko bat da, eta bestalde osagai subjetiboa baita ere, eragozpen sentsazioa ezberdina da bat eta bestearen artean. Eta azkenik, zarataren inguruan irupintzena dauen hauekin, nola neurtzen da zarata, soinuaren maila dezibelioetan neurtzen da, bai? Magnitude fisikoa hori da. Gainontzeko gaiak ulertzeko baita ere, importantea ditu zaigu zarataren elementu nagusiak azaltzea. Eta elementu nagusien artean ondoko hauek aukeratu ditugu. Alde batetik energia sonoroa, zenbat eta energia gehiago izan soinu batek sortutako eragozpena orduan eta handiagoa izango da, logika, ez da? Esposizioa denbora baita ere, zarata maila egoera berdinetan eragozpena esposizioaren iraupenarekin gehitzen da. Zarata asko luzatzen baldin bada, orduan eragozpena handiago izango da hartzailearentzako, ez da? Soinuaren ezaugarriak baita ere importanteak dira, frekuentzia, erritmoa, ezaugarri horien arabera, kaltea edo eragozpena txikiagoa edo altuagoa izango da. Lehen aipatu duguna baita ere norberaren sentsibilitatea. Ziurrenik hemen zaudeten bakoitzak sentsibilitate bat dauka soinuaren aurrean. Hori gaur ikusten da etxean telebista jartzeakoan batentzako oso bakoa dago, beste batentzako oso altua dago eta bakoitzak sentsibilitate maila bat dauka, ez da? Importantea baita ere hartzailearen momentuko jarduera. Ikasten baldin bazaudete edo lasai irakurtzen, ziurrenik edozein zaratak kalte egingo dizue eta baldin bazaudete ez dakit haien konzentrazio maila gutxi eskatzen duen jarduera bat egiten, baina zaratak ez dizu eragozpenik sortuko, ez da? Eta azkenik itxaropenak eta bizi kalitatea. Hau ebaluatzea oso zaila da, baina bai hemen aipatzen den bezala, segun ze espektatibak edo dituzun, zarata baita ere modu batean edo bestean hartzen duzu, ez da? Hemen jartzen duguna da, ikusi dela, bigarren etxe bizitzetan nola aisialdirako eta HN-erako eremu bezala hartzen diren, kasu horietan zaratarekin lotutako kexa gehiago jasotzen dira, egungo edo betiko etxe bizitzetan baino, ez da? Anak azaldu du, Osasunerako Munduko Erakundeak, OMS, gero eta importantzia gehiago ematen ari dio zaratari, esaten duena da kutsadura akustikoa hirietako ingurumen osasunari lotuta dagoen kezka garrantzitsuenetariko bat dela. Bai, orain arte baita ere beste gaiak aipatzen dira, atmosfera kalitatea eta horien artean aipat gai, eta baita ere kutsadura akustikoari garrantzi berezia ematen dio. Adibide batzuk ekarri ditugu, ikusteko zen nolako eragozpena edo kaltea sortzen duten soinu maila ezberdinak inguru ezberdinetan baita ere, ez da? Adibidez, etxe bizitzen kanpoaldean 50-55 dezibelio inguruko soinu maila 16 orduz entzun da gero, eragozpena sortzen du. Anotaino. Etxe bizitzen barnekaldean berriz, soinu maila baxuago batek, 35 dezibelio denbora berdinean, 16 orduz, komunikazioan interferentzia sortzen ditu bat, eta bestearen artean komunikatzeko edo hizketan egoteko, bagian deserosoa egiten da, ezta? Logela batean, lo gaudela, 30 dezibelio 8 orduz, lo egiten ditugun ordu horietan, loaldiaren etenaldiak sortzen ditu, ezta? Bagian nahi gabe lotan gaude, baina baldin badago soinu maila nahiz oso handia ez izan, baldin badago fondotik soinu maila hori, bagian esnatu egiten geha nahi gabe, ezta? Eskolan bertan geletan 35 dezibelio klasearen ordu bateko iraupena, klasearen iraupena denboraldi horretan komunikazioa perturbatu egiten du. Baita ere, irakasleak zerbait azalpenak ematen ari da eta ikasleek ezin dute ondo entzun.
Eta gero ja, soinu maila altuagoak, eremu industrialetan, edo musika aurikularrekin, hau importantea da baita ere, 85 dezibel hau nahiko altua da. Ordu batez entzutea, entzumena ondatu dezake. Hau importantea da baita ere jakitea, ze gero eta jende gehiago zabiltzate baita ere aurikularrekin eta volumena asko igotzen baldin badugu, jakin behar dugu, entzumenan kalte izan dezakegu. Eta azkenik eta gaurko gaiarekin lotuta, aisialdi ekintzak 100 dezibelio soinu mailak diskoteka baten adibidez 4 orduz egon da gero, entzumena baita ere entzumenean kalte izan dezakegu, ezta? Eta legeak zer dio, dago honen inguruko legerik, araudirik, bai noski badago, eta indarrean dagoen legean 2003 urteko azaroaren 17ko zaratari buruzko legea da. Lege honen arabera, udalerriek 1.000 biztanletik gorako udalerriak behartuta daude zarata mapak egitera, ezta? Donosti kasuan, 2011 urtean zarata mapa estrategikoak egin zituen, eta zarata mapa hauek ondoko iturriak hartzen zituen barne. Kale trafikoa, errepide trafikoa, tranbide trafikoa eta industria. Mapa hauetan ez dago sartuta aisialdiak sortutako zarata. Gero horren inguruan gero ikusiko dugu beste ikerketa zehatz bat egin zuen udalak. Eta zarata mapa egin ondoren, baita ere legeak dio udalek izan behar dutela soinua hobetzeko ekintza planak. Hau da, mapakin ikusten duguna da zarata iturri horiek nun daude zaratarekin lotutako arazo nagusienak edo larrienak, eta guazen hori aurre egitera eta zarata arazo horiei aurre egiteko plan bat egin behar da. Plan horrek lerro ezberdinak ditu eta ekintza ezberdinak jasotzen ditu 2013-2018 iraunaldi horretan gauzatzen juteko. Horien artean, eta gaurko gaiarekin lotuta, importante iruditu zaigu, bi hauek azpimarratzea. Alde batetik, heziketa eta kontzientziazioarekin lotutako lan-ildoa, 8. Eta bestetik, kaleko aisialdiarekin zerikusia duten jarduerak, 9. lerroa. Informazio guzti hau dakazute ingurumeneko web orrian eta bertan ikus dezakezue bai mapak eta bai txosten guzti hauek. Mapari dagokionez, ez gara sartuko detailean, baina pixkat behintzat irudia oso esanguratsua da eta gainera oso ondo ikusten da nun dauden zarata arazo nagusienak, ezta? Ez, baina azalduko dizuet, Donostiko mapa da, ikusten denez, autopista, ikusten dezute, marra lodi hori, hori da A8 autopista, eta hor dago nolabait zarata iturri nagusiena, bai? Trafikoak sortzen duen zarata oso nabarmena da, eta mapa dago antolatuta kolore maila ezberdinetan, horiak edo berdetara doazen koloreak zarata maila gutxi edo baxua dela azaltzen dute, eta bestalde gorrirantz juten diren koloreek zarata maila altua azaltzen dute. Orduan, alde batetik, A8 autopista dakagu, gero agian ez dago ikusten, baina trazadoa ezautzen baldin baduzue, trenbideko lerro hori baita ere, hortan ikusten da baita ere beste zarata iturri badagoela, eta gero ja Donostiko kale nagusietan, nun trafiko gehien dagoen, baita ere horiek laranjaz gorriz daude markatuta, bertan baita ere zarata haundia edo nabarmentzen delako. Agian, ikusiko duguna da, auzoz auzo,
lau diapositiba ezberdinetan zen zarata maila dagoen. Eta agian bakoitza bizi zareten tokian, ikus dezakezue, baitu, ni etxaren alboa, zarata maila altua dago edo nahiko zonalde lasaia da. Hemen gauden tokian, Amara, Loyola eta bar, ikusten ez denez, hor baita ere autopista ikusten da, ez da? Eskubiko aldea. Kristinarea parkea ikusten da, logikoa denez, Kristinarea parkea berdez dago jarrita. Ez zuaitza daudelako, baizik eta zonalde lasaia dalako, ez da? Eta bertan zarata maila basua dalako. Eta gero, errepide nagusiak laranja daude markatuta, eta gainontzeko eremuak edo lasaiagoak direnak berdez. Erdialdea eta Gros auzotan gauza bat ikus daiteke, hemen agian garbiago ikusten da trenbidearen trazadoa edo, ikusten dezute hor gorriz dagoen lerro hori dela, hori gorriz dago markatuta, gero leku irekia, hondartza bezala, zaratatetik leku lasaiak dira, eta bestalde, kale nagusiak, avenida eta Groseko agian kale nagusi horietan, zarata maila altuagoa ikusten da. Gero, agian hori zara nabarmentzen, baina zentruan, nabarmena da baita ere, oinezkoen kaleak eta baita ere, logikoa denez, ez dakate zarata arazorik. Bai, trafikoak eragindako zarata arazorik ez dakate. Intxaurrondo eta Eltza inguruan, hemen baita ere ikusten da autopista oso nabarmena dela eta zarata iturri importantea dela. Gero zonalde residenzialak edo etxebizitza dauden zonalde batzuk daude hor eskubitan nahiko lasaiak direnak eta agian kale txikiak direlako eta trafiko gutxi dakatelako. Berriz, Alegorrieta bidea edo errepide horrek trafiko handia jasatzen du eta hori baita ere zonalde zarata maila altua dakan zonalde bat bezala markatuta dago magan. Eta azkenik, Ibaeta eta Antigon gauza bere ikus dezakegu. Baita ere Aiete pixka bat ikusten da, Aiete nahiko zona erresidenziala da eta nahiko zona lasaia da, baina berriz, Zumalakarregi eta Tolosa hiribideak, bi bide horiek trafika handia dakate eta zonalde zaratatxoak dira. Guazen nahi sartzea gaueko aisialdian, lehen aipatu dudan bezala, zarata mapa hauek ez dute kontuan hartzen gaueko aisialdiak sortutako zarata, eta udalak egin zuen izan zen, azterketa zehatz bat egin gai honen inguruan. Zonalde ezberdinak hartu ziren, azterketa hori egiteko, eta horien artean parte zaharra ikusi zen dela, arazo larrienak ditun auzoa, zaratari dagokionez. Neurketa ezberdinak egin ziren, alde batetik in situ egindako neurketak, hau da, ezakit argazkia oso ikusten den, baina argazki horretan azaltzen dena, da bizilagun bat, bere etxean, sonometro batekin, momentu puntual batean, hau da, gaueko 11:00 ordu biterritara, sonometro horrekin soinu maila neurtzen. Orduan, alde zaharra hartu zen, leku jakin batzuk aukeratu ziren, eta bizilagun batzuk, soinua neurtzeko prest ziren, eta sonometroekin ze soinu maila zegoen neurtu ziren. Eta horrekin batera baita ere jarraian hartutako neurketak baita ere egin ziren. Eta horiek egin ziren uztaila eta iraila bitartean. Guzti hau 2014 urtean zehar egin zen. Ikerketa edo azterketa honen emaitza txosten batean dago jasota, webgunean baita ere ikus dezakezue, baina hemen lau puntutan laburbildu nahi izan dizkizuegu azterketa horren emaitza nagusiak. Alde batetik, lehenengo konklusioa, lehenengo ondorioa,
izan da zonaldeetako zarara iturri nagusia orokorrean kalean jendearen presentzia dela. Hau da, ikusi dena da, tabernak ez diela, tabernetan agian ez dagoela zarata iturria, hau da, musika eta hori ez da, hori nahiko kontrolatuta dago, eta zarata sortzen dugunok, azken finean, hor kalean gaudenak gara, eta hizketan edo, maila altuan ari garenean horrek kalte egiten diela bizilagunei. 3 denboraldi ezberdinetan banatzen daguna, eguneko denboraldia goizeko 7:00-tik arratsaldeko 7:00 arte, eguerdiko denboraldia arratsaldeko 7:00-tik gaueko 11:00 arte, eta gaueko denboraldia. 3 denboraldi hauek hartuta ikusten duguna da, egunan zehar parte zarra nahiko lasaia da. Eguerdiko eta gaueko tarte horietan, igandetik ostegun arte baita ere nahiko lasaia dela esan dezakegu, baina asteburutan ikusten dugu hor dagoela arazoa, ez da? Batez ere, arratsaldeko azken ordutan eta batez ere gauean, zarata maila nahiko altua da, eta legeak sartzen dituen helburuak gainditzen dira, ez da? Gainera, asteburuko gauetan zarata mailak asko luzatzen dira. Ikusi da, uda partean goizeko 5:00 arte luzatzen da zarata arazoa, eta neguan 4:00 arte. Hoi da? Jendea kalean gauden bitartean, edo parranda egiten gauden bitartean, zarata sortzen. Baita ere, alde zaharrak dakan ezaugarriak direla eta kaleak nahiko ostuak dira, orduan baita ere, eko edo, kale asko zer ezabalago baldin badira, nahiz eta zarata egon, soinua dispersatu egiten da, baina kale estuetan, zarata askoz ere, asko jasatu egiten da, ez da? Edo eragina larriagoa da. Hau guztia kontutan eukita, esan nahi, lehen azaldu dugu zarata mapa, orain aipatu dugu gaueko aisialdiak sortzen duen kutsadura akustikoaren azterketa. Horrekin lotuta baita ere, 2015 urtean ingurumen departamentoak hiri berdea 2030 ingurumen estrategia onartu zuen, eta horrekin batera, hanen aipatu duen Agenda 21eko ekintza plana. Hau dira, nolabait, udaleko ingurumen aldetik zer egin behar den jasotzen duten dokumentuak, eta bertan ja jasota dago 4 erronka daude ingurumen aldetik, eta horietako bat ingurune osasuntsua da. Eta bertan, erronka honetan sartuta dago noski zarataren kontuan. Orduan, hau guztia kontuan izanik, iaz, udalak erabakizun, nolabait, arazoari aurre egiteko, baina interesgarria izan litekeela alde zaharrean egia fokoa jarri, eta deituz izan genion auzo osasungarria 2030 proiektu aurrera eraman. Hau da, udal mailan dagoen herri edo ingurune osasuntsu erronka hori auzo mailara jaitsi eta auzo mailan landu. Eta horretarako, batez ere landu egin zena izan zen gaueko aisialdiak sortutako arazoari buruzko sentsibilizazio kanpaina bat. Nola egin zen, kanpaina hau egiteko beharrezkoa zen bertan edo aisialdiarekin lotuta eta bertan bizi diren eragileak mahai berdinean eseri eta guztiok elkarlanean jarri. Orduan, kanpaina honen ezaugarri nagusienetariko bat modu partekatuan egin dela da. Modu partekatuan egitea dakana da, bakoitzak bere ikuspuntua mahai gainean jartzen du, bizilagunek noski, haserre deitzearen puntua dakate, eragozpen handia dakate, eta ezin dute lo egin, edo arazo hori bere etxetan dakatelako. Beste
bestalde tabernariak dakagu, orduan tabernaria baita ere beraien negozioa da, eta baita ere, beraien baita ere esfortzuak egiten dituzte, zarata ez egiteko, eta baita ere saiatzen dira bezeroak eta kalera atatzen direnean nahiko lasai ateazteko, baina arazoa daukagu. Dendariak baita ere, mai berdinean eseri genituen, zergatik, dendak irekita dauden tarte horretan zaratarazoak ez daude parte zarrean, baina bai ikusi genuen eskaparate bezala edo bozera maile bezala baita ere, bagian paper importantea jokatu zaketela. Eta, beraien baita ere presgarri ziren, altzuten neurrian, kanpaina eta komunikatzeko. Eta azkenik udala noski. Orduan, lehenengo urratsa arazoa ondo definitzea izan zen. Eta hau baino lehen, arazoa definitzen hasi baino lehen, lehenengo urratsa izan zen nolabait helburua adostea. Kanpainaren helburua ez zen zarata maila gutxitzea edo murriztea, ze guztiok kontziente ginen kanpaina batekin emaitzak ez dira lortzen gaineraz. Orduan, lehen hasieratik garbi jarri zen eta guztiok ados zeuden gainera, helburua zela sentsibilizatzea, ezta? Nolabait arazoa kalera ateratzea, ikusgai jartzea arazo hori badagoela eta maila horretan lantzea. Orduan, behin helburua garbi eta adostuta zegoenean, hasi ginen pixkat arazoa definitzen, bai? Nun daude foko nagusiak? Alde zaharra, nahiz oso handia ez izan, kale ezberdina ditu, kale batzuetan taberna gehiago daude, edo jendea gehiago elkartzen da, eta orduan egin izan zen mapa bat hartu, eta guztiok elkarrekin puntu beltzak edo zarata gehien dauden puntu horiek definitu genituen. Gero, baita ere adostu genuen nori zuzenduta egongo zen kanpaina. Importantea da, kanpaina hauetan jakitea edo garbi uztea zein izango den hartzailea. Orduan, lehenengo kanpaina zen, gai hau jarratzen zen lehenengo aldiz. Orduan, adostu egin zen lehenengo fase honetan kanpaina bertakoi zuzentzea. Donostiarrei eta ingurunekoei. Normalean, asteburutan alde zaharrean ibiltzen garen hori. Definitu genuen beste elementu bat, mezua izan zen. Zer esan, zein da mezua proposa. Hau naiz da, hau hola ikusita eta hola irakurrita, nahiko erraz ikusten da ez da. Guazen lelo bat jartzea eta kito. Baina, eragile ezberdinak dauden bitartean bakoitzak bere mezua bota nahi du, edo bere sentsazioa transmititu ez da. Orduan, hau adostea ezan bat ere erraza izan, baina azkenean lortu genuen konsensoa, eta orduan bi mezu adostu ziren. Bata, convivamos la parte vieja edo bizi gurekin parte zaharra, eta hori izan nolabait mezu orokorra, ze horrek baita ere beste kanpainak edo barne hartu ditzaketelako, eta gero zaratari dagokionez, garbi utzi zen lehenengo momentutik nahiko mezu positiboa edo bota egin da izala, ez da? Eskerrik asko tono magistragatik, edo muchas gracias por bajar el tono, mezua hori positiboa da, eskertzen da jarrera ona ukitzea, eta hola adostu zen, bazauten beste aukera bazan mezu askoz ere zorrotza edo zuzena hartzea, baina adostu egin zen, mezu positibo batekin agian efektua edo eragina hobea izan zezakela. Eta gero baita ere, nola botako dugu kanpaina, nola zein tresna erabiliko ditugun. Horretarako, tresna ezberdin erabili daitezke eta erabaki zen banderola batzuk egitea, ezakit kaletan, norbait kalean ikusi ditu banderolak edo bai, ezta?
Aldezarreko kale askotan gehienetan jarri dira banderonak, eta baita ere kartel batzuk egin ziren eta tabernetan jarri ziren. Banderora hauek, ikusten den, hiru argazki ezberdin daude, eta argazki hauekin nolabait transmititu egin nahi izan dena da eguneroko eszenak edo ume bat lo hartu ezin duna, emakumeia heldu bat, oraindik oheraz da jungo, baina euskeraz egon nahi du bere etxean irakurtzen eta ezin du. Eta aurpegian ikusten zaio, ezin dut irakurtzen, ez naiz konzentratzen edo irakurtzen nahi naiz, ez nago lasai, kaleko zaratagatik. Eta gero, hasieran azaldu dugun irudia, hau dena jaia desesperazio puntu hori daukana, bihar goiz jaikin barde eta ezin dut lo hartu. Behin irudia, mezua eta guzti hori adostu zenean, kanpaina kalea atera zen eta zabaldu egin zen. Horretarako prentsa aurreko bat egin zen, kalean, normalan udaleko prentsa aurrekoak udalean barnean egiten dira, baina kasu honetan nola lekuak garrantzi handia zeukan eta parte zaharrak garrantzi handia zeukan, erabaki zen prentsa aurrekoa hor kalean bertan egita Konstituzio plazan. Hor zinegotziak juzire eta baita ere lantalde honetan parte hartzen nahi ziren bizilagun bat eta dendarien bozera maila. Banderorak kaletan zintzilikatu ziren, leku ezberdinetan. Eta baita ere, junginen taberna eta denetan baita ere hili ginen kartelak jarriz. Ez zen bakarrikan kaixo egunon kartela jarri dezakezu, baizik eta bisitak egin genituen, pixkat tabernarekin hitz egiteko, kanpaina azaltzeko, eta pixkat kanpainaren fundamentuak eta beraiekin elkarbanatzeko. Taberna asko pistatu genituen, eta guztietan jarrera oso positiboa izan zen, guztiok prest zeuden kanpainan inplikatzeko eta parte hartzeko, eta orokorrean transmititzen zuten tabernariek izan beraia baita ere oso interesatuak gaudela kalean zarata ez egoteko eta kaleko giroa eta goian bizilagunei eragina ez egiteko, ez da. Kartelekin batera baita ere komunikazio oharrak bidali ziren, tabernei, dendariei, pentsioei baita ere, aldezarrean pentsio asko daude, elkarte gastronomikoei, hizkuntza akademiaei baita ere. Eta gero baita ere, importantzia handia eman diogu kanpaina honetan komunikazioari, ez da? Twitter edo sare sozialetan gero eta jende gehiago ibiltzen da, batez ere gazteak eta ezen gazteak. Eta orduan, kanpainak sare sozialetan presentzia izan behar zuela garbi zegoen hasiera-hasieratik. Orduan, hashtag bat sortu genuen, nahi behar sartzen baldin behar zuen Twitterren ikus dezakezue horren inguruan jarri ziren tweet guztiak. Kanpainaren mezua hartu zen, gracias por bajar el tono, eskerrak tono agisteagatik. Eta saiatu egin da, astebururo, mezuak botatzen ibili da, kanpainaren berri emateko eta nolabait jendeari eskatuz, kontuan izateko, kalean zaten bitartean, bizilagunak hor daudela baita ere, ez da? Telebistan atera zen kanpaina, teleberrin eta, prentsa medio ezberdinetan. Eta azkenik eta oso importantea da baita ere urratsa hau, kanpaina balatu egin. Kanpaina nahiz eta indikan banderolak eta kalean dauden, baina lantaldeak nolabait epe bat jarri genuen pixkat kanpaina ebalatzeko, ez da? Guazen ikustea, mendik 3 hilabetera ea gauzak nola atera diren, ez da? Orduan, kanpainaren ebaluaziorako elementu ezberdinak hartu genituen kontuan,
alde batetik bizilagunak prest zeuden kanpainaren ebaluazioan baita ere parte hartzeko, eta horretarako eman genien bi mugikorreko aplikazioak, nahi behar zute apuntatu ditzakezue eta zuek baita ere agian ikusi, bata da Noisemeter eta bestea Soundmeter, eta horiekin mugikorrekin bizilagunek egin zutena zen asteburu ezberdinetan soinua, pauta batzuk eman genizkien, ordu berdina izatea, beti leioa irekita, jartzea mugikorra, eta aldezarreko leku ezberdinetako bizilagunek egin zuten eriketa hau, eta neurketa jaso zituen. Esan behar da, honek ez dakala zorroztasun handia, azken finean aplikazio bat da, ez da sonometro profesional bat, baina bai balio izan digu pixkat erreferentzizko neurri batzuk izateko eta ikusteko zarata hor dagoela eta behintzat tresna berdinakin neurtzen baldin badezu astebururo agian nahiz eta zorroztasun handiez izan neurketa hori evoluzioak bai eman aldizkizu pistak edo ideiak. Eta gero guztiok elkarrekin beste hilera bat izan genuen kanpaina nolabait ebalatzeko zertan asmatu dugu, zertan ez, etorkizunera begira zer arituko genuke. Mota honetako kanpainak martxan jartzen direnean ebaluazioak garrantzi handia dauka, ze gauzak ez dira lehenengo momentuan ondo egiten, eta guztion artean ikusi egin behar da, hasiera batean bide hau hartzea erabaki genuen, baina ikusi dugu agian beste bidetik joan beharreko genula, edo hau ondo egon da, baina agian indartu egin behar da beste kanpaina batera begira, edo orduan, 3 puntu hauek ebalatu genituen. Alde batetik prozesua, ze prozesuak inportantzia dauka baita ere. Kanpainaren elementu nagusiak, dena aipatu ditugun nun jarri atentzioa, nori zuzendu, zer mezu bota, nola, hau da, banderolak elementu eraginkorrak dira, ala ez, gauza guztien inguruan eztabaidatu genuen. Eta azkenik emaitzak. Emaitzak kontuan izanik hasieran aipatutako helburua. Helburua ez zela zarata murriztea, baizik eta sentsibilizatzea. Emaitzei dagokionez, baloratu genuen modu kualitatiboan, aldaketarik nabaritu dugu, gaiari buruz hitz egin da kalean, helburua zen gaia kalera ateratzea. Eta orduan, lortu baldin badugu behintzat jendeak honen inguruan hitz egitea, jendeak kontziente egitea arazoa dagoela, emaitza nahiz txikia izan, emaitzak lortzen ari gara. Eta, gero, etorkizunera begira edo beste kanpaina batera begira, ze gauza aldatu edo indartu beharko genituzke. Agian, lehen aipatu eredu gisa, lehen aipatu dugu lehenengo fase honetan erabaki zela bertako zuzentzea. Bigarren edizioa edo bigarren kanpaina bat egiten baldin bada, agian ireki egin behar dugu eta bertakoi eta baita ere agian kanpotik datozenei zuzendu. Edo, ez dakit, mezua agian positiboa izatea ondo dago, baina agian, pixkat gehiago zorroztu egin behar da, edo gehiago pisu edo indar gehiago eman mezuari, edo agian irudi aldetik, agian irudia kualitatea, kartela kualitatea, baina ondo ikusten aldia, ez dakit guzti hau, percepzio kontuak dira eta ebalatu egin behar dira kontuak. Eta honekin amaitzen da pixkatera hor azaldu nahi genizuena, ez dakit zaratzeri bat duzue, edo zerbait gehiago zerbaitetan sakondu nahi baldin badezue, galderak egin edo nahi badezue bendezkagu. Ni badukat galderatxo bat. Hola, bizilagunekin eta harremana nola eduki dezuten, komentatu duten zerbait azken urteetan, kalean dagoen zarata hori, guk sortzen duguna parrandan gaudenean, azken urteetan botellon delakoarekin eta tabakoaren legearen aldaketarekin areagotu den, lehen igual gehiago esan musika tabernetan musika altu jartzen zutela, zarata mota aldatu bote den,
edo berdina da eta arazoa betidanik eduki duten, edo ea nabaritu duten hori pixkat evoluzio bat edo... Bai, komentatu izan dute evoluzio bat bai nabaritu dela, orain dela urte batzuk tabernek soinua oso altu edukitzen zuten, ateak irekita edukitzen zituzten, eta bat. Eta orain tabakoa dela eta edarien prezioak eta jendea geroza gehiago dago kalean. Hori bai nabaritu dute, baita komentatzen zuten krisia nabaritu dela, zerrik orain jendea igual gehiago ateratzen dela ostirala larunbat eta leheno udaran igual osteguna ostirala eta larunbata, eta leheno gehiago zen egunero, eta orain ez da hain erreza egunero dirua edukitzea ertetzeko eta edaten gastatzeko. Eta gero beste gauza bat nabaritzen ari dena da, botelloian eragina Portoan, Konstituzio plazan batez ere, baina baita ere nabaritzen ari direna da beste foko berri batzuk sortzen ari direla zaratakin lotuta, eta ea norbaitei okurritzen zaizue ze foko berri egon daiteken Donostien zaratari lotuta, gabeko zaratari lotuta? Bai, Kontxako bajotan botelloia, eta bestea pintxopoteakin ikusi da beharra daukana, eta geroza gehiago grosen ostegunetan pintxopoteko jendea eta zarata, kaleko zarata sortzen ari dela. Orduan badago evoluzio bat. Eta gero baita ere beste faktore bat oso garrantzitsua da turistena. Turista asko etortzen dira eta Frantzin edo Holandan seguru turista horiek ez dutela zaratarik egiten. Baina zer gertatzen da, etortzen dira, ikusten dute hemengoa garraixi egiten dugula, hitz egiten dugula eta abar, eta beraiek ere motibatzen dira eta berdin. Eta orduan hor nabaritzen dela gero ez da gehiago, daude inkluso agentzia antolatzen dituztenak poteo rutak, baina poteo heavy, katastotillo. Eta etortzen dira, autobusez, egiten dute indarrekoa eta gero eskuten dira autobusez. Orduan, bai nabaritzen dela evoluzionatzen dituela gauza. Ezakit, beste galderarik horrela? Gustatuko litzaidake minutu baten edo minutu erdian pentsatzea, zuen nola ingo zenuketen kanpaina bat, jendea hainbeste zarata ez egiteko ateatzen denean gauean. Ez dakit, ideiari okurritzen zaizuen? Okurritzen bat zaizuen, bidali e-mailez guri. Listak okurritzea beti ondo lortzen dara.